aspaldi da Joseba Sarrionandiai ez diren gauzak poema irakurri niola, uste azkeneko estrofan edo esaten dula ez diren gauzak ere badira, bizitza ez diren gauzez ere osatzen delako. Nola nik planteatu duten lan hau ausentzietatik presentzietara doan bidai bat bezala, iruditzen zitzaidan jolasoi tituluan proposatzea ere interesgarria izan zitekela, ez? Falta diren gauzak daudelako, baina falta izan baldin badira ehondalako momentu bat izan diana eta falta ez diana, ez? Eta gero eraberian ausentzia izateko, ez izateko asko okupatzezulako, ez? Orduan, ez diren gauzak, baina badira. Lan honek konkretuki abordatu nahi izan dula, nire haurtzaroan bizi izan ditun ausentzia eta presentziai buruzko historia bat, ez? Eta hark nire baitan utzitako arrastoaren kontakizun txiki bat egin nahi izan dut. Nire ama atxilotu eta aitak ihes egin zuen garai hartan, galera hark eta hutsune hark utzizian arrastoa eta nirekin onaino etorri dana, ez? Eta, arrasto horrek oraindik ere nolabait barruak nahasten zizkiala sentitzen nulako egin nahi izan duten ariketa bada. 12 argazki dira, 12 argazki horiek Hendaian aterata daude. Hendaian ateratzean arrazoia hain zuzen da, kontakizun honen aldietako bat edo nire bizitzan eta ausentziai lotuta han kokatzen dalako, ez da. Eta argazkiak Hendaiakoak izatearen arrazoia da, argazkiak leku horietakoa bakarrik izan zitezkelako, espetxetako barrukoak ez dauzkat eta bizitza sekretua zen nire bizitza, nire eguneroko bizitza, beraz. Eta simbolikoki iruditzen zitzaidan interesgarria zela hain zuzen bestaldea esaten dugun hori ekartzia baitare lanera, ez? Nire bestaldea erakutsi nahi izan dutelako pixka lan honekin. Erabaki nuen ausentzia horiek plastikoki simbolizatzea zuloen bidez. Ez naiz ez lehenengoa ez azkena izango elementu hori erabiltzen duna, baina iruditzen zitzaidan oso ulergarri itezula lan honen ideia edo helburua, eta horregatik argazki horiei zuloak indizkiet. Eta gero, zuloak jostian arrazoia da nolabait, hain zuzen ausentzia horietatik pixkat osatzeko beharra, ez? Sendatzeko baino esango nuke osatzeko. Eta, osatze hortan horraitu naiz josten, eta lehen aipatzen nun beste leku hortara bidea egiten arien bidez, ez? Eta nik esatet beti nidakatela askatzeko beharra, horregatik lotzen detela, ez? Horregatik kartelean erabiltzen ditut eskupilotak, barruan arila daukatelako eta ari hori askatzeko lanian nahitu naizelako. Argazkiak Hendaian itea erabaki nunean eta ausentziak irudikatzeko zuluak itea erabaki nunean, proba batzuk iten hasi eta hartu nintzen ez zela nahikoa. Nik iradoki nahi nuna, kontatu nahi nuna kontatzeko. Eta, iruditu zitzaidan, simbolikoki importantea, interesgarria izan zitekela soinekoen elementua gehitzia, nik badaukadalako sensazioa falta edo ausentziak sentitzen hasi nintzen garai hortan nolabait gorputza galdu nula, ez? Eta ni txikitan soinekoekin asko ibiltzen nintzen, asko gustatzen zitzaizkidan, orain bai, baina txikitan bereziki, eta irudikatu nahi nuen, iruditu zitzaidan politia izan zitekela gorputz galera hori airean, nora ezian gehatutako soinekoekin irudikatzea. Naiz argazki bakoitzan onduan testu edo poema bada hon, ez zaio kuadro bakoitzai lotzen. Kontua da nik lan hau testuetatik abiatu nula. Lana plastikoki sortu aurretik, ni testu hauek idatzen ditun, poliki-poliki, eta hartu nintzen testuetan gaitegi bat bazeola, erreferentzia antzekoak zeudela, eta gaina bazeola ari bat, ez? Histori bat kontatzen zutela testu haiek. Baina eraberian, testuarena edo idazteana ez da nire medioa, en fin. Nire naiz igual hor erosoen sentitzen, eta gaina, gero erabaki nunean plastikoki testu horietatik abiatuta lan hau gauzatzea momentu batean erabaki nun
testuak ez jartziare. Hau da, testuak izan zian nolabait tresna bat, lagundu ziatenak beste nunbaitea iristen. Baina era berian lana bukatu nunean ohartu nintzen testuak ezinbestekoa ziala. Nik historia kontatu nahi nula, eta naiz eta plastikoki bada proposamen bat, eta lan bat, kontakizuna esplizitatzia edo gutxienez modu zehatzago batean iradokitzia niretzat garrantzitsua zela.